Hau, panez, armodo zabe? Ba, oso ongi, flipatzen pixka bat, jada maiatzean gaudelako, eta ez dakidalako nola pasatu diren urteko lehen hilabete hauek. Baina, bueno, ongi, eh? Eta podcastean ere, ohartu orduko bosgarrena heldu da. Ze azkar pasazaizu dela. Ba, bai, zuri ez? Bai, niri ere bai, baina gainera oraindik harinatzaio nola bait laugarren saioko kontu bati bueltak ematen, aitortuko dizut hori. Zeri, ba? Ba, Aizea Barzeniarekin aritu ginenean Picasso zizketan, eta batez ere genioen figuraz hausnartzen, proposamen moduko bat egin zigun ez dakit gogoan duzun. Bueno, esan zigun nolabait bilatzeko Googleen genio hitza eta bai. Ikusteko nora gertzen zen irudia horietan. Bai, ea zenbat ziren gizonak bai gogoan dut. Eta egin duzu proba. Bai, bai, eta sorpresa, eh? Aze gizon festa. Kontatuko dizut. Bueno, berez gaztelaniaz eta frantsesez egin dut bilaketa, ze genio idatzi, euskaraz, jotaz, eta Google nahasi egiten zait. Eta hau ere importantea da, eh? Inork proba egin nahi baldin badu. Sakatu genio pertsona, ze bestela alabinekoa agertzen zaizu. Eta, bueno, kontua da hauek direla agertzen zaizkidan aurpegiak. Lehenbizikoa eta gehien-gehien agertzen dena, Albert Einstein. Hori aipatu zuen naizeak, justu. Bai, justu hori izan zegun. Mm-hmm. Baina, beitu, hauek ere nagusi dira, eh? Pablo Picasso. Sorpresa. Gure Pablo Picasso. Leonardo da Vinci. Amadeus Mozart. Isaac Newton. Nikola Tesla. Eta beste. Bai, eta ze emakumeak bakar bat ere ez? Ba, Marie Curie aipatzen dute inon, baina badagoza bat kuriosoa. Irudietan agertzen dira emakume aurpegiak, baina kasu gehien-gehienetan interneteko erabilera libreko irudi biltegietakoak dira. Hau da, bai, ez dira emakume genioak, ez dira emakume ezagunak, baizik eta ez ezagunak. Benetan. Eta bai, gehienetan betaurreko dunak edo, bueno. PowerPointetan erabiltzeko modukoak alegia. Eta adibidez, liburuak irudikatzeko ere baditugu irudietako batzuk, adibidez liburu ontarako. Nola kontrolatu genio txarra. Beraz, oso ongi. Genioa horrela. Primeran. Bueno, ba, geroxeago eginen dut proba nik ere, jakin mina piztu didazu. Hala ere orain, usue, proposamen bat eginen dizut, naiz eta badakidan zein izanen den zure erantzuna. Ea, ze iruditzen festei buruzkoa kaipatzen baditugu? Ni horren alde, beti. Berria FM. Berriako podcasten. Esan dakoa, sumatzen da uda berrian aurrerari garela eta udarako prestaketak hasia direla, eh? Iruñerriko festen egutegia ofizialki inauguratua gelditu da, Iruñeko Sanferminetako kartela izateko hautagaiak ere hortxe, ez gara horretan sartuko, baina... Ez gara horretan sartuko, baina beste hontan bai, ze Gasteizen hau gertatu da. Zeledon emakume bat izateari atea ireki dio neska eta blusen elkarteak. Hori da, azalduko dugu geixeago ere. Gasteizen, dagoeneko hasi dira hurrengo zeledon nor izanen den aukeratzeko prozesua diseinatzen. Izan ere, Gorka Ortiz de Urbina da zeledon 2001-etik, baina aurtengoa izanen du azkena, 23-koa. Beraz, hurrengoan nor den aukeratu behar dute orain, eta zehaztu dituzte irizpideak. Hauek dira. Batetik, blusen eta nesken batzordean ordezkaritza duen blusen eta nesken kuadrilla bateko kide izan beharko du. Bestetik, EAEko hizkuntza ofizialetan, hau da gaztelaniaz eta euskaraz, zuzen hitz egiteko gaitasuna izan beharko du, eta azkenik blusen eta nesken batzordeko kuadrilla bakoitzak hautagai bat aurkeztu alizanen du gehienez. Horregatik, irizpide hoiei begira, esan dute emakume bat ere izaten alko dela zeledon. Bueno, hala ere, ez dugu alez aurretik ospatuko, ez baita segurua, ez da? Baina, bueno, bazen garaia, noski baietz. Bai, bueno, ni ere ez naiz ausartzen deus aurreratzera, zakigu benetan gertatuko den, aldaketa egon daitekela, bai, baina hoxe. Guk ez dakigu, eta onintzen beitak, ere ez, alaxe azaldu zuen berrian argitaratutako bere zutabeetako batean, zeledon a zutabean. Artikuluan enbeitak kontatzen du nola aditu dituen gaiari buruzko zenbait iritzi, irratiko saio batean, eta interesgarria da, ze nabarmentzen du, bi alde ageriko daudela. Batetik, zeledon emakume bat izatea nahi dutenek diote badela garaia, eta kontra direnek berriz esaten dute tradizioari eutsi behar zaiola. Mm-hmm. Eta ezagun, egin zaigu arrazoi bide hori, ez da, ne? Jode, izugarri. Badakit ez dela kasu bakarra, baina niri eta beste askori ere seguru alardea, etorri zait burura. Niri ere bai, egia esan. Egunen batean, dena dela zerrendatuko ditugu horrelako guztiak, eta izutu, eginen gara seguro. Ez dakit izutu, tamale ez gaituelako harrituko, baina kezkatu eta serretu fijo. Eta ze grazia egiten didan gainera tradizioaren argudioak. nola lotzen gatzaion beti horri, begira, bai. Ala dio enbeitak, irakurriko dut.
betidanik gertatzen diren gauzek grazia egiten didate. Historiaren joana neutroa balitz, betikoak balioko lidake, baina hemen ondo erabakidan nork egin behar duen zer. Eta askotan aditu dugu esaldi hau ere, baina tradizioari traizio, behingoz, mesedez, bestela ez dago modurik. Ba, hori zen, bai. Zeledon eta zeledonaz, edo zeledon, kontatu nahi nuena. Oso ongi, dena den, itxoin momentu bat, gaiza aldatu aurretik, irakurriko dut artikularen azken paragrafoa, bai? Ze bada kontu bat, ezin duguna aipatu gabe utzi. Beitu, hau da. Denoi egingo litzaiguke arraro zeledon edo lentzero bera emakumeak izatea. Edo zelan ere figurak bikoizteak baino zentzu handiagoa dauka izatez aldatzeak. Uste dut ulertzen dela nondik duan, onintza ez? Bai, eta meloian di xamarra ireki du emeitak, iruditzen zait. Bai, figurak bikoiztearen horrekin batez ere, esanen nuke. Eta ona da bota duen adibidea, marido emigirena. Beitu, ez dakit orain denunea edo bekizan da gugaren oniburuzko iritzi irmo bat abierazi behar dutenak, baina behintzat nik zalantzan jarriko dut funtzionatzeko manera hori. Nik, zeledon emakumea izatea, primeran. Olentzero, ere bai, noski baiet, ados. Baina ez dakit ba, berdintasuna eta erreferente emakume eta erreferente gizonen arteko oreka lortzeko modua hori den. Hau da, bigarren mailako personaia bat ondoan jartzea, alegia, laguntzaile moduko bat jartzea pertsonaia horri bikoiztea, ezta? Enbeitak dioen bezala. Niri iruditzen zaite. Hori da, eta horrekin lotuta askotan aipatu izan da Olentzerok adibidez ez lukela behar generorik berez. Da. Tira, hortxe utziko dizugu iruzkina entzule, behintzat norberak pentsa dezan ze iritzi duen horren gainean eta beste kontu batzuk baditugu aipatzeko. Bai, eta ni berriz ere egutegiari begira. Ba, songi iruditzen zait, bota. Bueno, ez gaur, baina bai berriki. Maiatzaren bata izan berritan, iruditu zaigu entzule langileen nazioarteko egunak aipamena merezi duela, gaurkoan laburxago bada ere. Modu asko genituzke ari erreparatzeko, batetik aipa genezake, hain justu ere maiatzaren batean Baionan eginiko manifestazio handia. Aurtengo aldian, erretretaren erreformaren kontrako erantzun irmoa emateko balialtu dute protesta manifestariek. Borroka hori iraunarazi behar dela aldarrikatzeko, batez ere. Bestetik, gaia landu genezake langile klaseak jasaten dituen egiturazko arazoi erreparatuz. Asko baitira eta ondorioak ez dira ikusten maiatzaren batean soilik. Eta bestalde, gaur gaia ona ekartzeko beste modu bat izan daiteke, adibidez, oraintxe bertan Euskal Herrian piztuta diren lan gatazketako batzuei so egitea. Hoiek gogora ekartzea sikiera. Argi izan dezagun ze dagoen martxan. Adibidez, jakina denez, 2020az geroztik zaharetxeetako langileek lanuzte mordoa egin dute, alabearrez, baldintza duinen eskean. Zikloka antolatu dituzte normalean eta azken asteotan Bizkaian eta Nafarroan izan dira halako grebak. Eta oraintxe bertan piztuak diren grebak ere badira. Hau aipa genezake nagusiki, apirilaren 26tik greban dira Osakidetzako garbitzaileak, hiru asteko lanuztera deitu baitzuten LAB, UGT, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek. Maiatzaren 16ra artekoa da, beraz. Bilan gatazka horiek luze-luzeak izaten ari dira eta esan beharrik ez dago bai garbiketarena, bai zaharetxetakoak, biak direla sektore guztiz feminizatuak. Eta honekin lotuta, lehengoan lankideekin solasean ari ginela, galdera bat etorri zitzaigun. Gatazkak zergatik luzatzen eta gotortzen dira inbeste sektore feminizatu ez ari garenean. Saio baterako, baina gehiagorako, emanen luke horrek. Beraz, apuntatuko dugu, bai? Bai. Apuntatuta, ba. Ba, jarraitzeko, Uxue, orain arte aipatutakoarekin zerikusirik ez duen galera bat eginen dizut orain, bale? Horrelako zerbait esan zen idan behin, aurreko ataletako batean, beraz, orduan txe bezala xe erantzunan dizut. Galdera erreza da edo hobek esan da, baietz edo ezetz erantzutekoa? Ba, beitu, kasu honetan, bai, bada. Bueno, bota. Segitzen duzu Elon Musk Twitterren? Inola ere, baina alere esan behar dut askotan agartzen zaizkidala arentxioak, beraz ez dut oso ongi ulertzen dela funtzionatzen duen sare sozial honek batzutan, eta agartzen zaizkit kasi aldiro, baina zebaz, esan du orain ba. Bueno, berez, egia esan hau ez dut Twitterren argitaratu, baina igual ikusiko zenuen zerbait. Hau esan du, adi, kontrazepzioak gizateriaren amaiera ekarriko du. Ara, ba, amaiera hori noiz iritsiko den ez du esan, ez da, hori ez daki. Ez, hori ez, grabaketa bukatzeko hastia izanen dugu behintzat nik uste. Aurrera, orduan. Berria FM. Berriako podcasten iza. Opalea!
Berria FM. Gustatu zaite egin duzuen lotura, eh? Bazunik asmatu, eh? Hori benetan santzuen. Bai, bai, sinesten dizut, eh? Eta, bueno, behintzat ederki datorkigu titularra hau botatzeko. Irakurriko dut, bai? Bai. Gizonezkoentzako antisorgailu ez hormonal bat sortzeko aukera antzeman dute gizajen batean. Hori da titulua, baina, ea, datu gehiago ere emanen ditugu. Washington State University taldeak egindu aurkikuntza, ARRDC5 izeneko genea da gakoa, hainbat ugaztunek dutena, eta saguei gen hori ezabatu zietenean, arrei ernalezintasuna eragin zieten soilik arrei. Azaldu dutenez, gene hori testikulu egunean dago, gorputzeko beste inonez, eta diozun bezala ugaztun espezie askok dute. Eta antzadenez, gizonari gene hori inaktibatu edo inibituz gero, obuluak ernaldu ezin dituzten espermatozoideak sortuko ditu. Eta pausu hori ba, garrantzitsua menda gizonezkoen antisorgailuak garatzeko. Gainera, esan bezala, antzadenez, metodo honek ez luke inolako interferentzia hormonalik beharko, eta eteteko edo atzera egiteko aukera ere omen legoke. Ba, albiste ona litzateke antitsorgailu berri hori azkenean garatzea, egia esan. Ze, honetan ere, arrakala nabarmena dago genero ikuspegitik. Ze, pentsa, nor arduratu hori da ez soilik ordunaldiaz, baizik eta ordunaldia eragozteaz? Ba, hori da. Alde handia dago emakumentzako eta gizonentzako antisorgailuei dagokienez, bistan da. Sarketa egiten den sexu harreman heterosexualetan emakumeok, edo beki esan da aludunok, 11 metodo ditugu aukeran, aukeratzerik dugunean noski, eta zakildunek berriz bi baino ez dituzte, kondoia eta basektomia. Kasualitatea seguro, da, baizea. Eta gainera, kondoiaz bai, jakina, baina ipatu duzun bigarrenaz, basektomiaz, ez da gehiagi hitz egiten, guk susmori genuen eta ikusi dugunez adituek ere hala diote. Eta ez, hori ere ez da kasualitatea. Ez dut uste. Izatez, aritu naiz begira eta ikusi dute bakuntza nahiko erraz batekin egiten dela basektomia. Barrabiek ekoizten dituzten espermatozoideak bi kanaletatik pasatzen dira, uretraraino iristeko eta eiakulatuak izateko, eta basektomia bi kanal txiki hoiek moztean datza. Hori eginda, espermatozoideak ez dira uretrara iristen. Baina, esan duzun bezala, ez da asko hitz egiten metodo honetaz, eta akaso, agian, arrazoi nagusia haren inguruan dauden ustelak dira. Honekin lotuta, Oihana eta Ixeirek, Elodie Serna historialaria elkarrezketatu zuen gaiari buruz, berrian, eta hark esan zion gizon askok, maskulinitatea zalantzan jartzen duen ebakuntza bat balitz bezala, irudikatzen dutela. Botazuka ipuzeatza nahi baduzuan. Irakurriko dut, bai, honakoa esan zion. Askotan gizonek erreakzio epidermiko bat dute gaia aipatzen zaielarik. Basektomia kastrazioarekin lotzen dutelako. Gizonezkoen gorputzaren irudia unkitzeak badu jasangaitzen zerbait batzuentzat, baina bada basektomiak sexualki ahultzen duelako ideia ere. Eta bada beste zerbait ere, gizon anitzek ez baitakite zer den, beraz irudimen kolektibo bat bada horren inguruan informazio faltagatik. Maskulinismoaren kontra borrokatzeko lehen-lehenik egiazko informazioa helarazi behar zaie. Eta ez dugu aipatu, baina Elodie Sernari elkarrezketa hori egiteko arrazoia edo testu ingurua izan zen, 2021 batetik, Ipar Euskal Herrian emakumezko kontrazertzioa doainik eskura dezaketela 25 urte bete arte. Gizarte segurantzak, osoki finantzatzen baitu. 25 urte arteko gizonek ordea preserbatikoak erosten segitu behar dute. Neurri aterazenean, feminismotik zentzu batean txalotu egin zuten, baina aldi berean kritikatu zuten kontrazertzioaren karga osoa emakumezkoen esku, gelitzen zela edo dela. Eta horixe da azkenean honen guztiaren atzean dagoen galdera, ez? Nor hartzen duen benetan ordunaldiak saihesteko ardura? Kontua ez delako mugatzen kondoia jartzera eta listo. Ez edo ez duke hala izan beharko. Hala ere kontrazepzio metodoen arrakala aipatu dugu eta berez kontua da gizonezkoentzako metodoak merkatuan ez, baina existitzen direla. Zientzian azken urteetan ikerketek aurrera egin dutelako. Eta horren ari da galdera bat, zergatik ez dituzte azken pausuraino eramaten ikerketa hauek. Ba, guk ez dakigu, baina imaginatu dezakegu lotuta egon daitekela aipatutako honekin, ardura emakumeen bizkarruzteko logikarekin berriz ere. Eta aldi berean, uxue, gizonezkoentzako antisorgailu gehiago izateak ekarriko luke egiazki haiek hartzea edo behintzat orain baino gehiago aurdunaldiaren eta ura eragoztearen ardura. Ba beitu, gadera horri Ana Galarraga Elujarreko zientzia dibulgatzailearen hitzekin erantzunen dizut, horrekin lotuta hau esan zuelako behin berriako erreportaje batean. Gizonek aukeran antisorgailu gehiago izateak ez luke besterik gabe egoera aldatuko. Aitzitik zerbait aldatu dela adiraziko luke. Gizonak ugalketa zorain arte baino gehiago aduratzen direla esaneko luke.
Ederki, ba, jarraian gaiaz gehiago galdetuko diogu Ana Galarragari berari. Gurekin baitugu. Kaixo, Ana, hor zaude, ezta? Bai, hementzen hau, kaixo. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Apa, Ana, mi eskerturi. Eskerrik asko. Kontrazepzioan emakumei eta gizonei eskaintzen zaizkien aukeren artean dauden ezberdintasunez eta horren atzean egon daitezken arrazoiez ari ginen, eta jakinaiko genuke ikuspegi zientifiko batetik zehazki ze aukera dauden gizonen antisorgailuei dagokienez. Izan ere, aurkikuntza garrantzitsuak egin izan dira azken urteetan, baina gero praktikan eskaintza ez da aldatu. Hori da, 21. mendean gaude, eta oraindik ba, gizonezkoentzat bi aukera besterik ez daude, batetik preservatiboa edo kondoia, pentsa hori ja erdiaroan ere erabiltzen zuten, badaude, fosil eta edo gordeta garaian erabiltzen zituzten preservatiboak, eta bestea basektomia, dala, bueno, azkenean operazio kirurgiko bat. Eta noski, garbi dago ez dela gizonezkoen fisiologia konplexuagoa delako emakumezkoena, hain justu horrexegatikan uzten gaituzte bazter ikerketa medikoetatik askotan, ez da, ezaten dutelako gu oso komplikatua garela, eta eta horregatik ba, errazagoak dira ikerketa gizonekin bakarrik egin ezkero, eta merkeagoak ebai, eta justu honetan, aranon, ba, gizonetan ez da, ikertzen edo, ez dira behintzat ikerketen emaitzak kaleratzen edo merkaturatzen. Hor zerbe da, gola garbi da. Eta ez da, zientzia kontua edo fisiologia kontua. Hala ere, aipatu dugun bezala, saiakerak egin dira, berez, eta sarri ikerketak bertan bera utzi izan dira, antisorgailu hoiek albondorioak ekarriko lizkietelako gizonei, hain zuzen. Susmo bat dugu, baina nahiago dugu zuri galdetu. Hala egin denetan, detektatu diren albondori hoiek larriagoak ziren gaur egun emakume askok baliatzen dituzten metodoek eragiten dituztenak baino? Ez, inondik inora alderantziz. Emakumezkoen antisorgailu hormonalek hasieran zituzten albondorioak terribleak ziren, eta gaur egun ere, bueno, ba, onartzen diren albondorio asko, ba, dira, ezinbestean bezala ulertzen delako emakumezkoak arduratu behar direla ugalkortasunaz, beren arazoa da aurdun gelditzea, eta orduan, ba bueno, ba horrek ekartzia daukan alde txarrari, ba etxipenez, ez, heldu egin berdiela. Eta gizonak ez daude prest horretarako inundik inola. Adibidez, 2016an antisorgailu hormonal bagaratu zuten gizonezkoentzat, emakumezkoen pareko zerbait izango litzateke, baina beste hormona batzuekin noski, eta egiten zuena zen azken finean, ba espermatozoideak ez ziren garatzen, eta albondorioak ziren aknea, aldarte aldaketak eta gizentzeko joera. Bueno, ba, hartze bali madezu gure antisorgailuen, hor badago gainera argazkin mitiko bat ez da, neska batek soineko bat egintzun, prospektuarekin. Hain beste dia, bai, osea, motfazioan soinekoa, baina gorputo oso azaltzen zion, osea, jartzeko modukoa, pentsa. Orduan, ba, guretzat onargarria edinenak, haientzat, ba, ez dira. Eta orduan, ba, bueno, ba, molda gaitezela gu, ezta. Gero beste bat atera zuten baita ere hormonala 2018an, hau edia, ja, iritsi zirenak, zaio klinikoen azkeneko pausora, Eta alegia, baina, frogatuta zegoen, seguruak eta eraginkorrak zirela, milaka pertsonekin, gizonekin, kasu honetan. Eta hori ematen zan xiringa bidez. Eta kasu horretan, problema etzen izan alboa ondorioak baizik eta emateko modua, eta horrezaten dezu, baina tira, ez aldira bagizonak kubaino asko ausartagoak eta honen xiringa bategatik, ez? Aztera egingo dute, ba bai, ba berriro ere guretzat onargarriak diren kontuak, ba, haiek ez daude prest. Hau da, ez zirelako prest metodo horren bidez bai. Aplikatzeko antisorgailu hori? Bai. Zizta da txortanako ziren prest, ezta? Hori da. Bai. Orduan, bezaki beren gizontasunak erekin zehar oso daukaten, ez badaude, ba, garbi dago hori dela, ez? Azken finean, ba, ez dutela ardura beren gain hartzen. Horain ala ere, ba, bueno, badaude beste ikerketa batzuk oso aurreratua baitare, eta, bueno, itxaropen pixkat edo ematen dute, ba, ba, ikusita zergatik ez diren onargarriak orain arte egindako saiakerak, ba, bueno, ba, beste bide batzutatik jotzeko, ez? Adibidez badago bat, ba, izango litzateke, zean antzekoa,
basektomiaren antzekoa, baina moztu beharrean tartean sartzen dute hidrogel bat. Ba, basektomian mozten den ze hori, odi hori, taponatu egiten da, buxatu, ez da, itxi. Baina itzulgarria da. Nahi denean, eta oso modu errazean, desegin egiten da hidrogel hori, eta berriro, ba, odi hori libre gelditzen da, eta orduan espermatozoideak libre daukate bidea. Eta beste zertan ez duera egiten. Hori, bueno, ematen du, ba, aitzaki gutxi jartzia da hola horren kontra, eta kasualidadez, ba, ja ari zirenean azken fazeko ikerketa zabal horiek egiten, mamilaka pertsonak parte hartu behar duten horietan, COVID-19-aren etena etorri zen, eta, bueno, ba, berriro hartu dute hori. Eta hori da, hola, itxaropena piztu duen, edo bintzat errealista ikusten den aukeretakoa, baina berriro bere dagoaz, ikuspegia aldatzen ez bada. Baina, izatea. Bai, ardura aipatu duzu behin baino gehiagotan, eta horri helduko diogu geroxeago, baina honekin lotuta besterik gabe biztan dago beraz emakumeen minak edo albokalteak sozialki onartuagoak daudela. Hori da, bai, bai, honen fonduan azkenean, hori da, oza, azkenean, bueno, ba, industria farmazeutikoaren helburua dirua egitea da, orduan ez du kaleratuko zerbait, ez palimadu ikusten horretarako merkaturik dagoenik, alegia, kontsumitzaileak ez badaude, ba, ez du aterako, ez da ikerketak ez daukala bestelako aukerarik, edo ari dira beste gauza asko egiten, ba, adibidez, xaguetan baita ere probatu dute, itzulgarria izango litzateke metodo bat, ba, leno esan deun buxadura hori itzulgarria den bezala, ba, hau ere horrela izango litzateke, baina bakarrik irauten du ordu batzuk, eta gaina pilula modura hartzeko modua egongo litzateke, eta egiten du, ba, espermatozoidea mugitu daitezen beharrezkoa den entzima blokeatu. Eta orduan nola ezin dia mugitu behar dan bezala, ba jazta, ba, ez da ugalkorra. Eta hori, ba, urdu batzuz bakarrik, orduan bakarrik hartuko zenuke behar dezu momentuan. Hori txaguetan ja probatu dute, eta bueno, urrengo pauso izango litzateke, gizonetara iristea eta haiekin probatzea. Baina, ba, beti bukatzen dugu leku berean, ez da? Baina horretarako prest egon behar dute, esan nahi du, ba, kultura aldaketa bat egon behar dula. Eta ardura hori, ba, bere gain hartu behar dutela, berdin. Izan ere, kultura hori ez, bueno, gaur egun dugun kultura zein den horretazo hartuta, horregatik ere, horregatik ez da, enpresa farmazeutikoek, jakin badakite soberan, ez diela merezi ez, hainbeste, gizonentzat, zakildun personentzat, balioko duen antitxorgailu bat ateratzeak, ez da, hor interesa zein den badakigu, eta merezi dien edo ez, hori argi dute, ez da? Bai, era baldotuta daude gaina patriarkatua eta kontsumismoa, orduan, bueno, bai, noski, bai, mekanismo hori oso ondo ezagutzen dute, eta ez daude dirua galtzeko, klaro. Beraz, antisorgailu hauek eskuragarri jartzeak ez luke benetan eraginen edo ez luke ziurtatuko haiek ardura handiago hartzea, gizonek ardura handiago hartzea ardunaldia eragoztiaren inguruan, ez? Edo ze uste duzu, Ana? Hori da, nik uste dut alderantziz dala. Merkatura iristen badira, da seinalez, ja bada hola neko jende harrera ona egiteko antisorgailu hoiei, eta horrek esan nahi du, baina aldaketa bat gertatu dela gizartean. Beraz, beste prozesu batzuk eman behar dira aurretik, ez? Alderantziz da, ez? Hori da, oioa eta rautzarena, ba, aurrena aldatze baldin bada, kultura hori, orduan bai, ba, inolako eragozpenik gabe, ze egon badaude aukerak, baina merkatura ez dira iristen. Dena dela, bai, eta ez dakit eta bideetan ere alako, bueno, kasurik ere egin diegun, ez, horrelako titularrei, edo beki esan da, ez dut ikusten, alako titularrak agertzen direnean, ez, badela aukera alako antisorgailu bat sortzeko, eta nik behintzat, eta personalak hitz egin du, baina nire inguruko gizonen artean ez dut ikusten alako pozik, ez da, hartzen dutenik ikusiz bezala zeongi nik hartu dezaketorain ardura, ez, ez dut ikusten alako asaldamendurik edo, ez da, horiek irakurritakoan, niri iruditzen zait behintzat. Posten gara gu, igual, baina ez dakit nor gehiago posten den, ez, hainbeste? Bai, ba, hoxe gertatzen, oso ondo deskribatu duzu.
Ba, ikusiko dugu, ez dakitzuk noiz ikusten duzun aldaketa hori egin dira, edo zuk zeuk ere ikusi duzun behintzat, ez dakit saiakera kopuruak, ikerketa hauen, bueno, kopuruak azten diren denborak aurrera egin ala, edo somotel, doan, baita ikerketa ere, aitzakin dugun norantzkoak beste bat behar duela izan, baina ez dakit bai. Ikerketa edo, bueno, gero eta alegin gehiago jartzen ari den olakoetan. Baina horregatik da, azken fina zuk ez badezu ikusten, hor gero aterako dezula, ikerketa horretan inbertitzen dezunarekin, irabazi batzuk, ba ez dizu merezi. Orduan bai, badaude, baina ez da ez dare, makumezkoetan askoz gehiago inbertitzen da. Uh-huh. Edo adibidez, ba ez dakit, ba zutitzeko arazua konpontzeko, botiketan egiten dan inbertsioa, ezin daike inundik inora konparatu. Hor badago merkatua, eta honetan ez, hori da diferentzia. Azkenean etekin ekonomikoa dela helburua. Bai, uh-huh. Bai. Merkatuaren bai, agintea, bai. Eta horren menpe, bizikara zoritxarrez, sistema honetan. Bai. Ederki, Ana. Ba, Ana, ia zorte pixka batekin ez den asko falta, behingoz iragartzeko ez da, eta berri zurekin hitz egiteko ontaz, baina esan ez dagoeneko ja badela merkatuan, badela interesik, eta erabilera ere badela. Hori da, salten nahi dela, baina pila bat. Hori nahi genuke. Eta berri zan adila zurekin, Ana, mila esker tarte honen gatik, eta beti bezain fin, esplikazioekin, eta oso argi ulertu dugu orain kontuan hola doan. Eskerrik asko zuei, placer bat benetan. Urren arte. Ni eskera Ana, nahi duzunen arte. Adio. Agur. Ba, segituko dugu, Ana gabe ere. Ze, esan bezala, emakumeok metodo gehiago ditugu eskura ordunaldia saihesteko, eta oroar kondoiaren ondoren gehien erabiltzen duguna pilulak, dira. Baina azken aldian, maiz entzun izan dugu, gero eta gutxiago kartzen dituztela hormonadun pilula hauek, kasu askotan pilulek osasunean izan ditzaketen ondorioen beldur, ez da Anak aipatu dizkigu batzuk. Bai, ba horien beldur badirudi ba jendeak gero eta gutxiago erabiltzen dituela. Berriki EITB-n eman zuten albiste hau, kale galdeketa baten bidez, apirila hasieran eta datu horrekin gelditu ginen. Eta albiste horretarako elkarrizketatu zituzten farmazialariek ziotenez, aldi berean sumatute gero eta sarriago jotzen dutela askok urrengo eguneko pilularen bila. Honen inguruko informazio xeagoaren bila jo dugu eta urte luzez Iruñeko Andraize zentroan ginekologo aritutako Ana Urizek azalpen hau eman digu. Andraizen ikusten duguna da. Ikusi dugu aldaketa bat, ez? Jendea gero eta gazteago hasten da harremanak koitalak izaten. Eta igual ez dute harreman iraunkorra izateko horik ez dute, eh? Eta orduan zer aukeretzen dute, pues normalean preservatiboa. Preservatiboa eta arazoren bat badute. Preservatiboarekin, pues hartzen dute urrengo eguneko pilula. Naiz eta fama txarra izan, pilula hori ez du kontraindikazioak. Eta har daiteke, pues iaia momentu guztietan, ez? Bakarrik dosi bat da, eta normalean ez duzu arazorik izanen. Gero, ja, sartzen badira, harreman iraunkor batean, pues ja, pentsatzen dute metodo efektiboagoa. Pues igual pilulak edo beste metodo batzuk. Eta orain baditugu, dioa normalak, kobrezkoa, dioa hormonalak. Orain, gero eta gehiago erabiltzen dira lark izenekoa antikonzeptibo, iraupen luzeko antikonzeptiboak, eta hauek dira implanteak, diua, gazteek, eskatzen dute horrelako metodoak, ez dute egunero hartu behar, oso erosoa da, eta pues, batxutan pues, toleratzen dute pues, oso ongi. Guk esaten beti hitz egiten dugu, metodoari buruz, eta esaten diegu erabiltzeko metodo bikoitza. Metodoa edo diua edo implantea edo pilulak gehi preservatiboa infekzio saihesteko. Eta erabiltzen da, erabiltzen da. Ba, aitortuko dugu, Uxue eta biok harritu egin ginela ditu genuenean urrengo eguneko pilula ez dela inbortitza ere, edo behintzat ez dagoela kontraindikaziorik. Hau da, Ana Urizek ez du gomendatzen ura hartzea, hau da, ez digu horren apologiarik eginen noski, inondik ere, baina ongi dago alako azalpen lasaigarriak aditzea, ze ez dakigu pertsona bakoitzak ze baldintzatan edo ze bizipenen ondotik hartzen duen pilula hori,
eta neri behintzat, sarri iruditu zait, badela alako juizio bat altzen duten horren, duen horren kontra. Bai, edo, guztira, besterik gabe, mm-hmm. Iruzkin hau, badugu. Horretaz gainera, posten naiz, zana hori zengana jo izanaz, ze beste ertz bati ere erreparatu diogu ari esker infekzio eta gaixotasunena. Ze luze aritu gara kontrazepzioaz, baina biztan da kontrazepziorako metodo gehien-gehienek ez gaituztela babesten guziaz. Eta hori jakinik, argitu dezagun beraz, gizonezkoentzako antisorgailu hoiek sortzeak ere ez digula bermatuko babesa. Eta gauza asko dira zaintza, eta hau ere bai. Dena dela, beitu, kontrazepziorako neurrien artean, Ana Urizek aipatu ditu preservatiboa, aipatu ditu diuak, metodo iraunkorragoak, pilulak... Beitu, Andraitzera joan nintzen batean, alako triptiko mardul batean esplikatu zizkidaten denak, 17 bat urte nituenik, eta ez pentsa denak ezagutzen nituenik, eh? Inondik inora. Agian soineko bat egiten altzen duen zuk ere. Nik ere, bai. Baina argitu dezagun, noski, horrelakoak ez dira denen eskura, eta guri metodo bikoitza aholkatzen ari zaizkigu, baina jakina denez munduan askok eta askok ez dute aukerarik bakar baterako ere, ez bikoitza, ez da erdia ere. Zalantza izpirik ez dut horren gainean, baina datu batzuk ekarri ditut, oso adierazgarriak. Ea? Nazio batuen populazioaren funtsaren arabera, urteko haurdunaldien erdiak nahi gabekoak dira. Uf, bada, eh? Bai, pentsa, erakundeak ia zargitaratutako txostenari begira aritu naiz, eta horretan bildua dagoenez, 2021 batean 121 milioi emakume edo neskari ukatu zitzaien beren haurdunaldiari buruz erabakitzea. Izan ere, hemen ez gara ari berez planifikatuak ez ziren baina azkenean izan nahi diren aurrez, ari gara antisorgailu faltaz, ari gara abortatzeko debekuez, beste persona batzuek eginiko presioez, adibidez, herrialde batzuetan, antisorgailuak erabili alizateko ezinbestekoa da senarraren baimena izatea. Burkina Fason adibidez. Uf, gorputzaldi txarra utzit honek kutsue. Bai, eta aleta guztiz ere, Elon Muskek dio, antisorgailuak ekarriko dutela humanitatearen bukaera, ezta? Bueno, baina guk aspaldi dugu itzartua, horri ez dugula kasurik egin behar. Eskerrak argi dugun. Babestu Berria FM-en, osasuntzu segidezan. Izan Berria laguna. Erditu dugu bosgarrena ba, Ane? Bai, eskerrik asko, Ana eta Ana, eta eskerrik asko zuri ere entzule. Hemen txaizanen gaitu zuen, bi aste barru, toki beretik, zuei izketan Euskal Herria Irratiko estudioetatik. Agur, besarkada bat! Biba zuek, aio!